Bi arrazoi dauzkagu gaur hemen biltzeko, 25. urteurrena, eta baita ere, eraikin berri baten ate irekitzea. Orain dela 25 urteko argazkia zuri beltzean ikusten genuen, langabezi tasa 20%tik gora, enpresak ixten, izugarrizko enplegu pila galtzen, herriko biztanlegoa jeisten. Gaur berriz, behar bada ikusten dugu argazki hori, edo irudipena bintze daukagu, koloretsua dela. Langabezi tasa 7,8koa, herri batzuetan 5-6koa, lanpostua sortzen, bailarako enpresa asko nazioartean zuen sektoretan liderrak, eutsi ahal izateko bakarrik borondatea behar da. Baina borondatea baino gehiago, bailararekiko, lurraldearekiko, uste dut, konpromisoa. Duela 25 urte, hemen dauden pertsona batzuk, adierazi zuten konpromiso bera gaur berretsi beharko genuke. Eta krisialdi batekin hasi genuen gure ibilbidea. Eta bidean beste krisialdi batzuk ere jasan ditugu. Orain dela urte, zein beste urte, azkenekoa. Krisi horien emaitzak denok ezagutzen ditugu. Enpresen itxierak, ereak, lanpostu askon galera, 2030, 50, izan zian hamarkada horretan. Baina 25 urte hauetan, nik aipatuko nukena, izango litzeke ekimenak, proiektuak, elkarlanean egindako egitasmo berriak, eta guzti horien ondorioz, egoera horri eta beste horri eta beste ere buelta emateko gai izan garen. Goieki auzolanean oinarritutako proiektu bat izan da hasieratik 1983an Goierriko ekimena sortu egin zen udalen 18 udal, ez da txantxetako kontua, 18 udal elkartuta, erakundeen, enpresen eta sindikatuen eta eskualdeko eragileen partaidetzaz. Denek helburu berarekin. Mundu mailan bakarra den aliantza industriala sortu zenuten 2017 urtean. Turismoan eta turismo arloko sektore horretan ere aitzindari izan zarete eta duela 3 urte Goierri Europako destino turistiko jasangarria izendatu zuten. Ekintzailetasunaren arloan egiten duzuen lana nabarmendu egin nahi dut. Enpresak sortzeko ematen duzuen laguntzea eta laguntza hori alegia. Horixe da hain zuzen ere Goierriko kultura, ekintzailetzaren kultura eta etorkizuneko proiektu berriak abian jartzeko grina. Hortaz, esker ona helarazi nahi dizuet zuen ereduagatik, eredu hori gertutasunean eta lankidetzan oinarritzen baita.